Kaixo, egunon eta mila esker etortzeagatik, onna hemen zaudetenok eta kamaraz bestalde ikusten ari zaretena. Carlos Gorrindoren liburu bat aurkeztuko du gaur, eta, Carlos Gorrindo Gernika Lurmon jaioa da, 1958an, euskara teknikaria da bizibidez, eta baditu hainbat itzulpen argitaratuak, badu novela bat Ereinekin gurekin argitaratua, Espainiak arrainak bezala, eta hainbat ipuin eta liburu haur literaturakoak, bat aipatzeagatik gurekin argitaratu zuena azkena, Galaxia bat sabelean. Baina gaur, beste erabateko liburua dakarkizuegu. Konfinamentua pasata, hauxe genuen justu atera beharrekoa konfinamendua dekretatu zuten egunetan. Eta, hilabete batzuk pasa ditu konfinatuta, liburuak. Baina azkenean hementxe da funambulistaren beldurra. Carlosen liburuak aurkeztu ditugunean ez dugu aipatu inoiz, Carlosen bizitzan izan zen 16 urteko parentesi bat. 1980an sartu zuten kartzelan, etako militantea izateagatik, eta 1986an atera zen. Nik orduan ezagutu nuen, eta orduan argitaratu nion elkarrekin lehenengo liburutxo bat. Carlosek liburu honetan 16 urte horiek, kartzelaldiko 16 urte horiek, kontatzen dizkigu. Lekukotasun bat ematen du, lekukotasun liburu bat da, beti ere literaturaren ikuspegitik ikusita, literaturaren lanabesak erabilita. Eta gainera, ausartzen naiz esatera, oso gutxitan eman dela, barruko berri, kartzelako berri, liburu honetan bezain egiantzeko, egiati ez dakit, baina egiantzeko, eta gordin. Izan ere niretzat liburu autobiografikoak idazten baldin badira, gordin idatzi behar dira. Eta idazten dituenak, alegia bere bizitza kontatzen duenak, nolabait, min bat sentitu behar du. Ez da, zoriontsu gaudenean ez dugu idazten liburu autobiografikorik. Eta, edo behintzat, ez du batera interesik. Zoriontsu dan persona baten historia edo bizitza irakurtzea. Nire ustez, Carlosen meriturik handiena, eta bukatzen hasteko oraingo nire speech hau, nire ustez, Carlosen meriturik handiena liburu honetan da iraganera hurbiltzen dela ordun pentsatzen zuen bezala. Eta orduko pentsamenduarekin. Ez orain pentsatzen duen bezala eta orain kontatzen digu ordukoa, baizik eta ordukoa kontatzen digu orduko pentsamenduarekin, ez? Eta bilakaera, azken finean liburu hau da bilakaera baten historia, kartzelaldi bat da, baina bilakaera baten historia ere bada. Gu gea horren lekuko eta guk ikusten dugu bilakaera hori. Ez digu esaten, begira, ni hemen erratutan nengoen edo zera ez, orduko kontuak pixkanaka kontatzen digu. Eta bere mina, nolabait, azkenean guk ere sentitzen dugu. Eta hori da nire ustez Carlosen meriturik handiena liburu honetan. Esango dut, deskribatzeko besterik ez bada, hainbat kapitulotan banatuta dagoela liburua, hori ez da meritua. Baina kapitulo bakoitzak badu batasun bat, bai leku harengatik, dagoen kartzela, hainbat kartzelatan egon zen, baina baita animikoki ere, ez? Bakoitzak badu animikotasun bat berezia, kapitulo bakoitzak, eta gainera musika berezi bat ere. Berak aipatuko digu musikaren kontu hori.
Baina nik uste dut gainera ariketa polita dela, nik ala egin dut, hainbatetan, ez beti, baina hainbatetan, liburua editatzen ari nintzela, kapitulo bakoitza irakurtzen nuen berak indikatzen edo aipatzen zidan musikarekin. Eta irakurtzeko modu berezia da, hori aitortuko dizuet. Bueno, nik hitza pasatuko diot Carlosi, eta gero ia elkarrizketarik edo sortzen dan, edo zuek nahi baldin baduzue galderarik egin, hemen zaudetenok edo bestela kamaraz bestalde chaten bidez edo WhatsAppen bidez edo nahi duzen bezala. Carlos. Eskerrik asko, eta beti bezala eskerrik asko Inaziori, batez ere, liburu hau kalean izateagatik eta Erein argitaletxeari ere bai, laguntza guztia eskaintzeagatik liburu honek argia ikus dezan. Liburuaren gaineko definizioa eman behar izatekotan, nik neuk zalantza asko ditut. Ez dakit ze liburu mota idatzi dudan, ez dakit novela bat egin dudan, literatura hutsa egin dudan, kronika kartzelario bat egin dudan, testigantza liburu bat ote dan, erreportaje periodistiko bat ote dan, azken batean nik neuk ez dakit zer idatzi dudan, edo behar bada bai ez, behar bada badakit eta esan egin dudan guztia izan dela literatura egin dudala. Hau da, nire barrutik sortu izan den historia bat iraganetik gaurko egunera datorren ibilbidea kontuan hartuta, uste dut novela literatura egin dudala zentzu horretan, ez? Eta esan nezake liburu multimedia ere badela nola baikez, ze Inaziok berak aipatu izan duen moduan, kapitulo bakoitzaren hasieran, kapituloan jartzen du zein kartzelatan nengoen ni momentu horretan, eta horrekin lotuta batera abesti bat eta musika talde bat aipatzen da, ez? Beraz, liburu multimedia batetik irakurri egin daitekelako eta bestetik musika gogoko duenak eta hemen agertzen diren abestiak hala gustuko izan da, harik eta politia izan daitekelako kapitula irakurri aurretik, horre aipatzen den musika entzun, eta gero, claro, horre badu zer ikusirik kapitularen barrena zer kontatzen den lotuta dagoelako musika eta kapitularen barreneko argudioa. Sortze prozesua, liburuaren sortze prozesua ez da izen bat ere erraza, eta gainera denboran zehar, urteetan zehar egon izan naiz bueltak emoten, inoiz idatziko nuen kartzelari buruzko lehen pertsonan liburu bat. Hau da, neure bizitza, gure bizitza, eta nire realitatea eta nire egiak bizi izan dituenak, kapaz izango nintzen inoiz horretarako. Ez da izen ausardia faltagatik, uste dut hor denboraren joanak beti egiten duela objetibotasun puntu bat erantzi egiten diola narrazioari eta kontuari, zeren kartzelatik urten berri eta horrelakorik idazteko kapaz ez dakit izango nintzen. Zauriak oraindik irekita zeuden, sorne barik oraindik ere odoletan, eta gero denborarekin, bai, neure emazteak berape bai, eta lagun askok esan zidaten, eta esaten zidaten, zergatik ez nuen idazten nik bizi izandakoari buruzko novela bat. Nahiko objektibo izatekotan pentsatu nuen denbora pasatu egin barzala, eta utzi behar niola iragaren kontu horiek apurtxoet beratzen edo baretzen. Harik eta erabaki hartu nuen arte liburua idaztea. Eta idazten hasi nintzen ilusioarekin, baina
urduritasunarekin, zori gaiztoz, baina aitagai batek bere emaztea, haurdun geratzen denean, berari sortzen zaion ilusio sekulako horrekin oratu nion zerari, ekimen honi, eta esan behar, lehen esan dudan moduan, distantziak objektiboa izateko aukera ematen duela, ez? Da gainera iragan konbulso batetik etorri ginenien, iragan konbulso hori nire memorian pausatzeko edo pausatzen utzi nuen, eta atxeen hartzeko une egokina horren zai geratu nintzen, liburua idazten hasteko, ez? Esan behar dut, nahiko estresante izan zela liburua idaztea, atzera begiratu behar izan nuen, hainbat eta hainbat nire bizitzako pasarteak gaur egunera ekarri behar izan dituen, eta Inaziok esan da moduen, orduko pentsaerarekin idatzitako kontuak direnez gero, orduko sentimentuetara bueltatu behar nintzen, orduan pentsatzen eta sentitzen duen egoera animiko emozional horretara, ez? Liburua idatzea da, egia esan, eta aitortu behar badut, sentimentu eta emozio pilo bat batu zitzaizkidan hasiera-hasieratik, eta alaitasuna, eta posa, eta tristura, eta negar egiteko gogoa, eta negar pilo bat egin dut liburua idatzea da, amorrua sentidu izan dut, erra sentidu izan dut, eta ez da izan erditze erraza. Zan nahi dut, liburu bat erditze batekin konparatu ezkero, ez da izan erraza, Inaziok berak ere badakinez gero, forcesak erabili behar zen ditugu iaia, hau dana guztira kanpora ateratzeko, baina azken batean nire ustez, ez dakit, gero horrek kritikariek edo irakurleek esango dute zelako emaitza ni posik geratu naiz, batzutan oso posik, beste batzutan zoratzen, beste batzutan esaten nuen idatzietakoak ez zuela zedrako baliorik, eta hor egonaz amaitu ezinik, amaitu gabe beti zeuzer gehitzen, beti zeuzer kentzen, etxe bat egiten dugunean bezala, esate bat ladrillo joaten gara egiten, eta gero leiho bat jartzen diogu, ate bat jartzen diogu, eta pentsatzen dugu leiho horrek ez duela ortokirik eta bai beste leku batean, eta orduen sekulako aldaketa pilo bat, orrazketa pilo bat, eta gauze bat esan behar badut, da, liburu honekin sentitzen hasi naizela, idazlea zer dan ikasten. Hau da, ni ez dakit neure burua idazleetzat daukadan, uste baietze, 14. liburua da, 15. da ez, baina liburu honekin lehen bizikoz sentidu izan naiz, idazle izaten hasi naizela. Beraz, ibilbide luzea daukat egiteko, ibilbide luzea gauzak idazteko, baina behar bezala egiteko. Gogoratzen dut, Joseba Sarrinendiarekin egon nintzenien, berak esan zidala, nik eskuetan utzi nion bertsioa, zein bertsio zen lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, eta nik izan nion, ez, hau da nik idatzi dutena, hau da besterik ez dau. Da berak esan zidan, erdia, zerra esan zidan. Badakizuzuk, Bernardo Atxaga zenbat liburu idazten dituen argitaratu aurretik bere liburu hori? Zenbat bertsio? 5 bertsio gitxienez. Da zu etortzen zara etxe bat egiteko egitura bai, badago materiala, baina oin etxea egiten hasi behar zara. Eta aholku hori Inazio berak ematen zizkidatena kontuan hartuta. Inaziok eta beste lagun batzuk, Iñaki Mendik eta Humbertok eta beste batzuk kontuan hartuta, etxe hau eraikitzen hasi nintzen apurka-apurka, ez? Eta etxe humanoa, etxe adreiluz beterikoa barik sentimentuz eta emozioz, ideologiaz eta pentsamentu ideologiko eta politikaz erabat itxatxita dagoena edo txertatuta dagoena. Liburuaren barruan, nik ez da liburu politikoa dan, bai, liburu politikoa da,
hor kontatzen den historia 16 urteetan zehar kartzelaldian nik bizi izandakoa ikuspuntu personaletik, nitasunetik gutasunera pasatuta, eta gutasun horretan neure burua ikusten duenean nahaztuta nitasunera iragan eta bitarte horretan sortzen ziren kontraesan eta baina jakina etan geunden, etako presoa ginen, gure ibilbidean 18 urterekin hasi ginenetan borrokan, sentitzen genuelako eta ikusten genuelako, filosofia horrek eramango gintzuela, guk goiasmo geneukan helburu horretara, eta zala Euskal Herri independiente, soberanoa eta euskalduna. Bilakaera personal eta humanoa dago jakina liburu honetan, bai? Eta bilakaera politikoa, bai? Baina ez dut uste bilakaera horretan ideologia aldaketarik egondanik. Nik 18 urterekin sentitzen eta pentsatzen nuena Euskal Herriari buruz, gauzagarri edo gauzagaitz, bardin pentsatzen eta sentitzen dut gaur egun. Hau da, nik nahi dut Euskal Herri independiente bat, soberanoa eta euskalduna. Zelan gauzatu? Ez dut esaten erdalduna izan behar destenik. Bai, erdalduna ere bai, frantsesa. Eta albuherrietako eta gaztelania ere badirelako nire ustez, gaur egun, Euskal Herriko hizkuntzak. Ez balio legal berekoak, bai, frantsesa eta espainola bai, baina euskera besterik barik da eskubide eta ez balio legal duena. Bai, bueno, esan nahi duena da, bilakaera horretan ni izatetik, gu izatera, pasatu ginen kolektibo baten barruan, ez bakarrik etaren barruan egotearena, etaren barruan bakarrik egote ginen 4-5 katu komandokide ginenok, eta gero besteok ez genuen elkarra ezagutzen, ezta? Baina gero ja kolektibo baten barruan sartzen zaren 600 pertsona batera edo 500 pertsona batera zauden, ja sentitzen zara gutasun baten zati. Eta nitasuna bazterrean uzten duzu. Zoritxarrez edo zorionez. Ze Ortega Gassetek berak esaten zuen, ez, gu geu gara eta halaber inguratzen gaituzten zirkustantziak. Eta orduen, zirkustantzia horiek egiten zaituzte gu. Ni edo gu. Baina ni neu hori espada, horrek espadauko ibilbide animiko, emozional, ideologiko, politiko bat bere horretan geratzen da, eta arkaitz bilakatuta geratzen da, ez? Kontsekuentzia bai, baina kontsekuentzia izatea da, nire libroan esaten dut, kontsekuentzia izatea dela borroka guztiak irabazteko beharrezkoak den ingrediente bat, eta nik uste dut kontsekuentzia izatea bada mailu batekin eskuan dan bat emotearena, azken batean mailuaren burdina bigunduko delakoan, azken batean eskubari gatuko gara, eta orduan kontsekuentiak eramango gaitu beharrezten leku batera. Definizio hauek, esan da ez, nitasuna, kolektibidadea, etaren barrune egoteak, ezkerra abertzalea sasoaretan ikoan injarra, pentsamentua, testuinguru hori jakin barik, ezin de ulertu behar bada, eta nik testuinguru historikoa oso importantetzat jotzen dut, gertatzen diren errebueltak edo iraultzak edo gerrak ulertu ahal izateko. Testuingurutik kanpo geratzen diren gertakizun guztiak hankamotz geratzen dira. Eta 70-80 urtea markada horretan, eta lego 80-tik aurrerako nila kartzelan, baina 70 gazte ginela, gazte gordin, borborka emozionalki eta Franco ilurren hiltzeko hilda, eta kalea zutan eta reivindikazioak non nahi eta baita esate baterako aipatzen dudan txiki beneaz, bere sasoiko txiki beneaz pesoeko esanabe bai, Bilbon manifestazio erraldoi batean autodeterminazioa pankartaren atzean egon, eta horre guztiak sortzen zuen saltza konbultso bat, eta saltza konbultso horretan
sortu ziren mugimendu asko eta asko, eta baita, bueno, asko sarinagotik dator etaren sorrera, baina bai gazte askok uste genuen etaren sorrerarekin eta ibilbidearekin bat egiten genuen, beste biderik ikusten ez genuelako gure helburuak lortzeko. Sinestu egiten genuen horretan, fedea eduki genuen horretan, ikusten genuen politikak gaur egun ere ikusten den antzeko zerbaita, ez da asko aldatu politika, da politikekeria, baina uste genuen etak zeraman ibilbide horrekin lortuko genuela, lortuko genuen zera helburua, eta horregatik ni sartu nintzen netan, eta sartu nintzen jakinda zer gertazitekeen neure bizitzarekin. Eta orduen gazte izan da nerabe zaro ez dut esango, ni 18 urterekin sartu nintzenetan, harinagotik hurbilketa txikitxo egiten izaten ibiltzen, nor ez zen sasoaretan 1985 sasoi horretan, hamarkada horretan, nor ez zegoen lerrokatuta alderdi iraultzaile batekin, uste dut gehienak egon zirela. PNV-ko gazteriak egipe horti dator dana da, esan nahi dut, dana ziren mugimenduak, nahiz eta hor, mugimendu armatu bat, gero bigarna, hirugarna, PMak, autonomak eta era guztietako erakunde motak sortu ziren, abiadura antzekoan, eta batzuk helburu apur bat desberdinekin ere bai, ez? Baina pentsatzen genuen sasoaretan, eta kartzelan barruan ere, etaren ibilbide iraultzaile militar hori barik, ez genuela lortuko, helburua, eta lehen esan dut, zan guretzat, niretzat, helburu nagusiena, zan Euskal Herria zentzu nagusienean, eta ez Euskadi edo Nafarroa edo Iparraldea, eta horretan sinesten nuen, eta horretan eman dituen, sartu ninduten kartzelara, eta bertan eman dituen 16 urte, sinesmen horretan, eta egiten zituen behar bada, askotan geure buruen definitu izan genuen, zeren empatia bategatik ere sortzen dira, Europan zehar sortu ziren beste talde armatu eta iraultzaileak, iraultza soziala eta horrenatzetik zijoazenak, eta pentsatzen dut hor herri bat atzien izan ezean, eta eduki politiko bat, politiko ideologiko edo religiosoa Irlandan gertatu zen bezalaxe, herri bat ez baduzu atzetik, iraultza sozialak bere horretan, Bader-Meinhof, Primera Linea Frantzian, Brigate Rosa Italian, eta mugimendu iraultzaile armatua sortu ziren, baina sortu ziren bezala joan ziren desagertzen, atzetik ez zutelako benetako herri sostengu bat, ez? Eta kartzelan, klaro, hor gertatu zena, ez? Norbera ja heltzen joaten da, heldutasun pertsonal bat lortzen du, norberak pentsatzen duena azaltzea, nahiz eta kolektibo baten barruan egoan, hori da gainera, ni garai hartan, eta behar bat gaur egun be bai, nahiz eta horretan behia sinesmenak apurtxu eta oldutu dekote zen, baina ni oso asambleario izan naiz beti, asambleak erabakitzen da bena betetzekoa, hor sortzen dira ja libruan zehar asambleak, kartzela barruan egiten ziren asambleak ez erabaki horrak izaten, batzutan manipulatuak eta izaten zirelako, eta orduan bai oso asambleario izan nintzen, eta agindu militarrak betetzearen kontrakoa barik, esango nuke hasiera batean bai, goiti datorrena sinestu, sinestu, eta egin, gu baino hobeto aztertuko zutelakoan, guk gero artean generaman borroka hori, kartzelan borrokan aritu izan ginen urte luzez, osagarri moduan, Euskal Herri emate zen borroka armatuan guk beste fronte baginen, eta orduan han jarraitzen genuen, bai.
Baina, klaro, nigan emon zan neure ibilbide personalean, animiko, emozionalean gainera uste dut derrigorrezko zera garapen bat, bilakaera bat dala, ez? Ez da bakarrik bilakaera emozionala, heldutasunak ematen dizun bilakaera emozionala, animikoa, ideologikoa, politikoa, eta gero zuk amestu egiten zenuen kolektiboa eta etaren jarduera beste zerbait bilakatzen ari zala ikusteak, ez bakarrik gogogabetu, baizik eta ikusten hasi nintzen, etak behar bada aukera erraldoi bat galdu zuela Argeleko negoziaketa hartan, negoziazio eman zen hartan, Espainiak ez dakit edo trampa gisa edo ez, baina Txominek gero bere bizia galdu zuen ez geroztik danak okertu ziren eta erakundean beste buruzagitza batzuk etorri ziren, beste aldaketa batzuk egon ziren, eta nik neuk ere garai hartan etaren barruan zegoen niretzako oso importantea neukan zera estrategia erakunde batena eta ezker abertzalearena hori barik ezingo genuelako gure helbururik eta lortu zen indar metaketarena, ez? Hau da, indarrak metatu helburuaren inguruan. Helburua bada egingarria eta helburua bada sinesgarria indarrak batzen baditugu horren inguruan, nosbait, behar bada, lortuko dugu helburua. Baina, estrategia hori aldatzen den momentutik eta atomizazioaren etaren barruan eta ezker abertzalean, atomizazioaren estrategia onartzen denetik, hau da, atomoa da importanteana eta inguruan dabizan sateliteek esaten dutena eta egiten dutena ez du apenas zertarako balio, beraz, nukleoak, gogorrak horrek balio du aurrera jarraitzeko, datorrena datorrela, eta ezelako analizi objektibo eta zera bakarrik aurrera jarraitu behar dugulako. Alboko kalte mingarriak eta kontuan hartu barik, beste batzuk oso mingarriak ere bai, nahiz eta etaren ikuspuntu eta armapean objektibotzat hartuak izan, oso mingarriak izan. Nik ez dut uste etaren barruan egontan jende askok eta askok ekintzak gertatzen zirenean posarren jartzen zirenik, baizik eta pentsatzen genuen zoritxarrez politikak porrot egiten duelako eta politikariek ausartak ez dituztelako zerien, ez Espainian, ez Frantzian, ez Euskal Herrian, ez dira kapaz irtenbideak eta bilatzeko, eta zoritxarrez jarraitu behar dugunetan, ez? Baina, atomizazioa gertatu zanean bilakara horretan, egin ziren nahiko ekintza mingarriak zentzu guztietan, batez ere ikuspuntu humanotik, ikuspuntu politiko, ideologikotik eta atomotik, sektore gogorre horretatik, ez da gutxiago ere, ez? Horrentzeko derrigortzea zenbat eta kalte handiago egin, harina jesarriko dira mai ganean eta mai aurrean eta iritsiko gara negozio batera. Baina neure ibilbide ideologikoa, neure ibilbide iraultzaile horretan izan ziren bi ekintza oso neure bilakaera horretan inflexio puntu bat hartu zutenek eta batetik izan zen hiperkorreko ekintza, gogorra, latza izenik ere zuena, eta bestetik joiesen ekintza eta eriotza, eta hilketa. Inflexio puntu hori izen zen, uste genuelako guk garai hartan oraindik sinesten genuen etaren ibilbide horretan, baina etaren ibilbidea trikilitrakala egiten zijoan horrekin, nora ezean ezete zijoan horrekin, ekintzak
zenbat eta mingarriagoak eta egin hobeto izango zala, eta klaro, horrek zekarrena zen aldi berean, ezker abertzalean bertan ez bakargia herria gogaitzea ekintzekin, beldurtzea ekintzekin, baizik eta ezker abertzalean bertan ere, ikustea ezker abertzalea etaren norabide hori geure helburuetarako ez zen izango kaltegarri eta beste bide batzu hartu eta ekin. Eta orduan, gu geuk, kartzelan bizi izan genituen esaten dut, eta orduan ere esaten genuen, kalean jakingo balute, gu zelakoa garen hemen barruan, gure atzetik etorriko liatek ez baizera. Baina, klaro, gu be pertsona gara, da bakoitza biran amarenak, eta orduan han sekulako debatek eta izaten genituen, gogorrak, latzak, mingarriak, deplorableak, aberasgarriak, zintzoak, urragarriak, mingarriak, negarre eragiteko modukoak. Eta artean ere genbiltzan gurpil zoro horretan, zorgin gurpil horretan ez, aterabiderik egongo etedan, alaztan egongo borroka armatuaren bitartez, generaman borroka horrek lortzeko azken finan nahi genituen helburuak ez. Eta sortzen hasi zen kolektiboren barruan, iritzi desberdinen edo diferenten halako eboluzio edo halako tarte bat ez, kartzela askotan, jendea hasi zen kolektibotasunatik aparte eta ez aparte, esan nahi dut, asambleetatik aparte lagun artean eta iritziak ematen, asambleatan esan ematen, asambleak oso zirelako, segun esaten duzun, badakizu nola doan, gora joango da, eta orduan jende gehienak ez zuen hitz egiten eta isilik geratzen zen bera begire. Baina beste batzuk hitz egiten genuen, eta orduan hitz egite horrek zekarrena zen desprestigiatzea, etaren idiosinkrasiarekin batera ezi joan usteak eta zirela, desprestigiatzen. Eta, klaro, azken batean, gutasun horretatik esaten genuen asambleak esaten duena mesatara doia, baina gero asamblea ikusten genuen, asambleak ere laukatuk hitz egiten genuela, eta orduan hartzen ziren ebakiak hartzen zirenak, ez? Eta goitik edo erakundeak eta esaten zuenetik hortik apartatu egiten bazinen, ja erdi traidorea, erdi damutua zinen, eta orduan jendeak ez zuen hitz ere egiten. Beste alde batetik esan nahi dut, asamblean eta etaren kolektiboak jente oso maitagarria ezagutu dela, oso jatorra, eta horien izenean batez ere, eta ez, hor nukleotzat jotzen zuten bilakaera horren aldeko aposto egiten zutenekin, baizik eta euren jatortasun eta maitagarritasun hori erakutsi egiten zutenekin bat egiten dutela, eta honen harira esan nahiko nuke, gaur egun gogora ekarri nahiko nituzkeela, kartzelatan eta beste herrialde batzutan iesi dauden presoak eta zerak ekarri nahiko nituzke gogora, zeren nire ustez, eta hori liburuan ere aipatzen dut, uste dut, gaur egungo egoera eta gaur egunez euskal presoak eta kartzelan jarraitzen badute, neurri handi batean, besterik ez zegoelako behar bada, baina etak hartu zuen erabakiagatik izan zela, ez? Hau da, etak erabaki zuen desagertzea, preso politiko pilo bat artean kartzelan zeudela. Eta orduan gogora ekarri nahi ditut, guk asamblean eta guk kolektiboan beti izan dugu halako kristautasunaren pentsamentu
konformista bat esatea bada, resignazioarena ez, erresignatu egin behar gara, hemen gaudelako ez, sinesten dugulako, egiten dugun honekin lortuko dugula helburua, baizik eta hemen gaude tokatu zaigulako, eta punto. Eta orduan, resignazio puntu horrekin, uste dut jente piloa daula, eta beste batzuk, konbentzimendu osoz, kartzelan jarraitu behar dutela, nik ez dakit. Kartzelan jarraitzen dutenak, kalera atera ezin direlako da, hori argita garbi dago. Kartzelan ez ditu etak bertan utzi, baizik eta Espainiako gobernuek eta Frantziako gobernuek. Baina uste dut etako zuzendaritzaren erabaki tamalgarri baten ondorioz. Gero, nik idatzi dudan liburu hau egiazkoa dan, egiantzeskoa dan, zerak Ignaziok esan daren moduan, ez dakit egia definitzia arraza zaila dan, ze egia definitu izan dute antzinako horrekoak ere bai, zer dan egia eta zer ez dan, batzuk esaten dute egia ez dela existitzen, eta nik uste dut egia da norberak bizi izaten duenarekin kontzientzia duen hori dela norberaren egia. Egi oso bat ez dago, egi absolutu bat ez dago, egiak denak dira txikiak eta norberanak. Bat baino dago da, zenbat buru, hainbat aburu. Da, zenbat buru egia, hainbat buru egia. Nik neure realitatea kontatu dut, neure bizipenak, neure bizipen partekatuak, nik neure gogaideekin eta nire lagun min eta dizkideekin, behar bada batzutan pentsaturik, azken mohikanoak ginela Europan existitzen zirenak, eta gero, denborarekin konturatu gara, gure ibilbide horretan, etaren ibilbidea zertan amaitu dan, ez? Zer gertatu dan, ezinbestean. Eta, klaro, ni eta beste hainbat lagun, eta hori esateagatik eta gure artean eztabaida eta hausnarketa eta ideiain kontra jartzea bultzatu nahi izateagatik, gu espulsatu egin gituzten etatik eta etaren kolektibotik, presoen kolektibotik. Eta azkenik esan behar, nik liburu hau idazteko bi esku erabili izan ditu dela, eta gogora ekarri nahi dut Bernardo Atxagak esaten zuena bere azken liburuaren harira, berak erabili zuela bi esku liburu idazteko, Hilobiak eta Etxeak eta Hilobiak liburu idazteko. Eta bata zela oroimena eta bestea asmamena, asmamena bez, ez? Memoria eta irudimena hobeto esateko. Asmamena ez, hemen ez dago ezer asmatuta, hemen nik bizi izan deko esperientzia. Oroimena eta irudimena, hau da, oroimena da ari nagusia, dena ezin da gogoratu ja 50 urteak pasatu dira nik kartzelan izan nintzenetik, eta 40 urtean dena gogoratzea ezinezkoa da, beraz, erabili dut oroimena hildo nagusitzat, eta irudimena hor gertatzen ziren utxarte eta utxunetan betetzeko baldin eta errelato nagusiari, ari nagusiari, kalterik egiten espazion. Orduan, almaziorik berriro esan nahi dut ez da novela honetan, hau da, nik bizi izandako errealitatea kontatzen dut, beste batzuk, beste errealitate bat eta beste egia bat bizi izango zuten, baina hau da neurea eta ez dago besterik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Carlos, eta hemen galdera batzuk sartu dira. Oianek Garatik. Egunon, Carlos, esaten digu. Kartzela bakoitza musika abesti bat lortzearekin egin duzu ariketa zergatik, eta zein talde aipatzen diren ere jakineko luke Oianek.
galdetzen du baita ere, zein ekarpen egin dezake edukiak gaur egun? Eta azkenik galdetzen du, Sarrionandiaren hitzaurreaz, aber zertzela da batzuk edo aipatzeri dauzkatzu. Sarrionari buruzko hitzaurreri buruz zer kontatu? Zertzela da batzuk. Zer esaten duen, bai. Hor, berak niri kontatu zidan moduan, esan zidan moduan, lekukotasunak beharrezkoak dira, gizartea gaixorik baldin badago, lekukotasunen parte hartzea eta azalpenak ematea gizarte gaixo dagoen hori sendatzen hasteko. Berak egiten du, halako irudi bat jartzen du nire asko gustatzen zaidana da, Kyoto herrian, Japonian, bazegoen, orain dela 1500 urte edo, halako murru erraldoi bat inguratu egiten zuenan Kyoto herria. Eta Kyoto herri horren inguruan, omen zegoen halako lubaki moduko bat edo, eta bertara jaurtitzen zituzten zakar guztiak, ume jaio berriak, herritik, hiritik kanpo bizi ziren guztien miseriak bertan botatzen zituzten, bertara botatzen zituzten, barrura ezin zirelako sartu Kyoto herrira. Eta orduan, Josebak esan nahi duena da, halako refleksio, hausnarketa modu bat egin beharko genukela, eta bakoitzaren egiatik sortu behar dela egi oso hori, eta gure artean ditugun zauriak sendatzen hasteko denon egiak ezagutu behar direla, eta ez bakarra eta inposatuak, gure gizartea osasuntsuagoa izateko, lehen eta gaur egun. Gero, ze aukera egin dudan liburuan agertzen diren abestien gainekoa da, 14 kapitulo direla, edo 11 kapitulo direla uste dut, eta 11 kapitulo, eta kapitulo bakoitzean jartzen du ni egon nintzeneko kartzelan izenak, eta niri momentu horretan tilin egiten zidan abesti edo abeslari talde bat, ez? Lehenengo kapituluan esatea edo Supertramp jarri nuen oso gogoko nuelako sasoiaretan. Sorian egon nintzenien Jennifer Rush, The Power of Love, oso importantea izan zen, izan zen estatu kolpea Tejerok eman zuenean gu Soriako kartzelan egon ginen eta fusilatzeko urren egon ginen, ezkintuzten fusilatu txiripaz, eta neska honen abestia entzuten genuen telebistan eta izan zen balsamo bat, gero Madrilen berriro Pink Floyd mitikoaren abesti batekin entzuten genuen gauero irrati saio bat El Loco de la Colinarekin, gero Puerto de Santa Marian zuzan Leonard Cohenena oso importantea zen kapitulo bakoitzen agertzen diren musikariak eta musika taldeak zerikusia dute nik bizi izandako kartzela horietan bizi izandako esperientzia emozional eta animikoekaz. Herrera La Manchan Mikel Laboarekin negarpilu bat egin da gero, Alcalá Mekon, Oiama Euskal Herria, Benito Lertxundirena, Herrera La Manchan berriro Wind of the Chan Scorpionsena, Valentzian kitarorekin negarpilu bat egin da daukat, kartzelan, Valentziako kartzelan, Langreitzen Brothers in Arms, Mark Knopflerrena, eta horrek badu gainera bigarren esan nahi bete, Brothers in Arms, esan nahi duen horrek. Palentziakoan pelikula eta ikusi nuen eta musika Reprise Blue Kevrloskirena, eta gero Genika Lumon Giuseppe Verdiren Pensieroen musika zoragarria. Eta lehenengo galdera zein izan da? Lehenengo galdera hori izan, baina gero galdetze zigun, ea zein ekarpen egin dezaken edukiak gaur egun. Gure historia hobeto ezagutzeari,
ekarpena egin aldion, ekarpena hori da bakarrik, ez? Ez dudana nahi honekin inoren kontra egin, alderantziz, baina inoren kontra egin, baina bai uste dute testigantza honek egin dezaken ekarpena da gizartea hobetzeko eta gizartea gizaki moduan eta pertsona moduen hobetzeko balio badigu, pertsona izatetik, ikuspuntu humanotik balio badigu, aurreritziak bazterrean utzi eta zabaltasun osoz hitz egin, eta hausnartu eta diferentekin hitz egin, eta akordioetara iritsi, eta hori guztia horretarako balio badu, ondo. Inoren kontrako liburua ez da, alderantziz. Ekarpen, hori da ekarpen importanteena. Ondo, eskerrik asko, Carlos, Oiane, pentsatzen dut erantzun ditugula, besteri balin badakazue, zuk edo beste norbaitek, aurrera, bitartean. Aipatu dugu behin eta berriz Joseba Sarrionendia, eta ez du esan, oain agertu dagoela bide batez, baina argitu dezagun, Joseba Sarrionendiak hitzaurrea egin diola liburuari, eta hori da berak aipatzen zuena eta Oianek aipatzen zuena. Hori argitu ezagun. Eta gero nik galderatxo bat, izenburuari buruz. Funambulista garbi dago zergatik ikusten duzun zure burua funambulista moduan, liburuan. Bildurraz galdetu nahi dizut. Bildurra zer da kartzelan sartu aurrekoa, bildurra da kartzelan barruan, bildurra da kartzelatik atera ondoren, noiz da bildur hori? Noiz sentitu duzu bildur hori? Hiru denboraldi horietan, baina azkenekoan ez, bildurra ez. Baina lehenengoan bai. Bertigoa? Bertigoa igual bai. Bertigoa kanpoan bai, kartzelatik atera nintzen, hasi ganean kartzelatik atera nintzen, eta nintzen ezkerra abertzale ofizialentzako oso pertsona arriskutsutzat. Ez traidore, segu ez gintuzten sekulan esango traidorea ginenik, ez damutua ginenik. Ez da inon agertzen horrelakorik, baina bai pertsona arriskutsutzat. Ze gogoan dut gainera kalera atera nintzenean, nire izizkiaten harrerak, jenteak, nimakin ingutenak, edo nire pentsamentuarekin eta pentsamentuarekin bat egiten zuten jente pilo bat, mordo bat, egoan ezkerra bertzalean zazu hartan, ez dakit horre ezkerra bertzalera emon zen, zatik eta bai gertatu zen tarten aurretik, nik hartzelan nengoela ez, oldartzen zera eta besteren bitartez zera. Nik aralar sortu zena ez. Esan nahi duena da, beldurra etan sartzen zarenetik beldurrik ez baduzu, ez zara pertsona, kartzelan. Osea, hori hiru aukera dituzu, edo kartzela, edo iazin, edo hil egingo zaituzte. Beraz, beldurrarekin, edo beldurra sentitzen ez duena, garunbakoa da. Kartzelan be beldurra askotan, eta komisaldegian, zer gogoan dut nik komisaldegian hartu eta zulo bat ikustera eraman nindutenean, arbola baten kontra jarri ninduten hiru poliziek eta fusilatzeko parodia egin zuten, nik konbentzituan nengoen hilingo nindutela. Edo kartzelan, estatu kolpea gertatu zenen ere bai, esan ziguten, alasarmaz eta entzuten genituen, eta gu konbentzitu edan detorriko seriala sartun, eta bertan akribiliatu gintuztela. Bildurrarekin bizi ez dana, pertsona ez da, kalean ere bai uste dut. Eta kalean ere jende asko bildurrarekin bizi da. Baina idazten? Bildurra idazten ez, zenik idazten bota dut neuk pentsatu, sentitu eta uste nuen iritzia. Nik ez dut beldurrik, hemen esan dakotik, ezer ez dalako gezurrezkorik. Nik bizi izan dakoak. Bestek zer esan duen eta horri helduta pentsatzen badu bera kaltetzekoa dela, hori ez da nire arazoa. Gainera, berrio diot, ez dela inoren kontrakoa, baizik eta argibide asko eta asko ematekoa bebai. Hau da, erakunde baten barruan, ez da duzela mitoak ez idoloak ez direla egon behar,
Ze erakunde bat mitifikatzen denean, erakundea bera bilakatzen da helburu, eta azken batean hori gertatu zen etarekin. Eta bilakatu zen helburu, eta ez atzetik borrokan eta estrategia horren endarmetak eta horretan bilatzen genituen Euskal Herri independiente, soberano eta euskalduna. Kalean bertigoa bai, ez dakizu zer duzun, marabila bada, ez dakizu nor etorriko zaizun, datorkizuna nordan, ez duzu ezagutzen, zeni 1979an joan nintzen Soldauskara eta Soldauskatik ez nintzen bueltatu ja etxera, 17-18 urtean, eta orduan jende asko galdute enuen bizibilizatzen eta batzuk gogoratzen dituen, beste batzuk ez, baina bertigo horrekin datorren hau norrete da, edo zertara dator, edo zer, baina zorionez etorri ziren guztiak marabillosoak izan ziren, etorri ziren guztiak maitasunez eta errespetoz hartu ninduten, eta nirekin zer ikusi nahi ez zutenek, ez zuten ezer esan, bai, eginen artikulu bat atera zuten, bertako zinegotzi batek esaten, ni kalean nengoenetik, ni etorri nintzela Busturialdeko ezkerra abertzalea apurtzera. Da nik enuen agori zabaldu, nik enuen zer izan, baina, klaro, antza nire izenean, edo nirekin bat egiten zuten askok eta askok, hori aireatzen zuten, eta, baina nik enuen zer esaten. Hori arpegiatu zidaten, berriro, baina badauz hemen argibide batzuk bai entzun nahi duenak entzuteko modukoak. Dago momentuz beste galderarik, beraz, hemen txutziko dugu, eskerrik asko Carlos, Inexio, eta aurkezpen hau jarraitu dezuen guztioi. Urrun arte, mila esker.